Eguerdion, gaur eguna hasi bihardet, jogurtxo batekin, jogur natural batekin, ederki hasten da eguna. Eta bani joa, hemen goiara, hemen jogurtxuak, naturala, azukrei gabe. A ber, nahiko plato eta zio kaupa. Bueno, Joseba, Ze. gutxina zutapa irekitzen. Hau ezin dian, haure, eta haure. Hau ere, ez? Ostras, que zaila dago, Zaila ziok, ez da? I gainea joguren tapakiten ibiltzeiz, ez da? Baita ere. Baita ere? Bai. Eta ze, oso itxatxita, nik itea tolakotan naztu, aspin zulu eta... Errexago dango zu, bai. Bueno, jogurren tapak iten ibiltzeaiz, baina gaur nutrizio eta kirola iburuz ibiliko gaituk, ez da? Hoi da, hoixe da, bai. Enpresa badakak eta alde batetik beste ibiltzeaiz hor, ez da? Guaingoan kamisetakin baita. Kamiseta eta guzti. Bai. Bueno, lagun, txekila tolako muskuluak inbugatuko jaten dik eguna, baina jogurra jan berdeu erabatea o bestea. Adi laguna, saio bikaina datorreta. A ber nola iten deuna hor, Bilon artian, bilon artian berdina, a ber. Venga. Bueno, lagunak eta Ruben, hemen gitxabe bilok, jogur azkenien iriki deu, gozaldukoet, eta Ruben, bueno, zuk imprenta baten iten dezu lana, ez da? Hoi da, imprenta batian, bai. Zeiten dezu, jogurrazkontzako, jogurrantzako bakarrikan, no zenba gauzentzako ititu gauzak, bertan? Bai jogurrentzako eta beste produktu batzuentzako ere, bai. Baina generalian jogurra dia, bai. Bikai. Baina esan duen bezala, gaur etorri gaitzitea, bai zure entrenamentu, elikadura, eta Pampo enpresa bat gidatzen dezu, ez da? Bai, proiektu bat, Pamp nola idazten da? P-U-M-P. MP, Bai, vale. PAM proiektua. Eta bertan zer egiten dezu, nondik noa ibiltzezea? Ba, bueno, honekin hasi nintzanen dela kasi urte bete, Bai. eta entrenamendu nutrizio inguruakin hasi nintzan, jendia entrenatzen eta bar, eta pixkanak hasi da proiektua, pues ez, kriston gorakadekin. Alde batetikan hasi nintzan baita ere enpresetan hitzaldiak ematen, formakuntza tailerrak eta olakoak, bai muskulaturan onurei buruz eta bar, eta gutxinaka, ez dakit nola eramango nauen proiektu honek, baina ontxe bertan atopen abil horrekin. Enpresetan txarrak ematen, formakuntzak eta... Ba, zorionak, eta ikusten zaigi geurra behintzat emate jogela. Saiatzen naiz. Baskaiak eta egiten eta sukaldatzen zemuz moldatzeaiz. Sukaldaritzan oso gaizki, Bai. baina taperra jaten primera. Taperra jaten primera. Bueno, ba, gaur prestatuko jauna nabai, taperran sartuko jau, eta ingo jauna gaur asko ikasi, eta ikusiko zue, indartxu bukatuko jau. Adi lagunak, eta ondo janda, hori beti garrantzitsua. Bueno, lagunak eta Ruben, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gehan errezeta gabiteko garaian, bale? Oso ongi. Pasta ingo deu, Sosana erara, eta ikusiko zueta, karbonarantzeko bat, baino txorixo, tipulina pixkat eta pixka gehiago goxatuta, bale? Ingo deuna da, orea eta guzti prestatu. Hemen dakau irina, gari irina, hemen dakau semola etrigo duro, eta arrautzak. Ingo ditugu hirurak elkartu, orea prestatu, buelta batzuk eman, eta horre bai reposo bat bihar du, gero makinati pasa luzatu, eta gure taliateliak ateatzeko. Vale? Hoizango gaurko plateran oinarria. Eta hemen dakau prestatuko deuna. Hemen dakau guantxalia, dakau itiare bai irugilarrakin. Guantxalia da irugilarra paparra pusketa bada bakarrikan gero pimenta pila tematik joena eta kuratuta dao. Ingo deuna da txikitu, talapikoan gorritu. Bertatik atea guantxalia, baino koipia hor gelditukoa. Eta koipe hortan ingo deuna da tipulina goxatu. Tipulina goxatzen deunian, ingo deu txorixua pusketetan moztu, eta tipulina horrea bota. Hoi goxatzen jarraituko deu, eta geho, tomatia botako deu, eta nasketa hoi guztia listo dakaunean, zutatik kanpo nastuko deu. Gaztakin, gorringuekin, eta gainuntzeko osagaiekin. Eta geho bai guantxalia ja, kurruskari dakaula, bukaeran botako jau, inporta batzuk topatzeko kurruskari. Ados? Eta hori danak gero pastakin nastuko deu, eta plateraratu ingo deu. Eta ingo deu kurruskari bate bai, hemen dakau parmesanua, dakau piperrautza eta limoia. Parmesanua raiatuko deu bol batian, piperrautza botako diou limoian birrindura, azalana, eta horrekin ingo ditugu multzo batzuk, sartaian, eta kurruskari bat prestatuko deu, plateran, dotore jarrita.
goxatzeko. Zongi. Ados? Bueno, esan duen bezala, orea prestatu behar deu, eta honekin jarriko izut martxan, bale? Bai. Beitu, ingo deuna da, beitu, hau mendikan kenduko deu. Hau mendikan kenduko deu, hau honea, sekula inaldezu masatxo bat, ore bat ola prestatu. Sekula ez. Sekula ez. Sekula ez. Oi, Ikusi gustatzen bai, zaitek, baina oi, gustatzen zaitek. prestatu ez. Beitu, alde huin, bol baten barruan bota zarrautzak goxatzen junta lego maigaina atea, baina ingo deu, garai baten itezan bezala, volkantxo bat. Maigaina botako zu, bai, semola eta irina, volkan bat ingo zu, arrautzak erdin bota, eta pixkanaka harrapatzen jungo zea. Irin guztia, eta gehoia, masak arrautz guztiak harrapatu ditunean, amasatzen hasiko zea. Taloa bezala, ez? Oiek, berdin. Taloa indakoa zea? Ez da ere, baina ikusi bai. Ikusi bai, bale. Venga, hoi zure kontu, zein kezka balin bakatzu galdetu. Eta ni prestatzen jungo naiz, bai guantxaliana eta tipulinana. Hasiko naiz, ezta? Bai, zure Oso kontu. ongi. Venga, hemendikan ateako nik sartai bat, jartzeko, guantxalia martxan, eta gainuntzeko zaiak txikitzen jungo naiz. Bueno, zure proiektua, Pump, ondo esan dut guain? Primeran. Bikain. Pump System gaina da Instagramen, Bai, ezta? ez pump sistema, baina bai, Sistema, vale. pump system, sistema pump, nahezuna. Vale, zer nahi dik esan zehazki Pump System hau? Zertan datza? Ba, bueno, pump, berez izenan esan nahia pump bombeo da, ez? Muskulaturan bombeoa. Adibidez, ba, ez dakizema flexio egite dituzunean, ba, bombeoa sentitzezu, muskulaturan. Vale. Eta izena izan da, igual errexena, zaiena izan da, proiektua martxan jartzea. Ona, bombeua, bale, bebitu, ba, gugre bai, skatean, surfian, eta snowbian, bump deitzen dio, bintzat, a ber, nire ingleseko izenak inena izan ona, baina pampa deitzen zaio, tablak edo, bai, tablak asuntan, bai, surfeko tablak, skaiteko tablak, edo, ze bump dakan. Ah? Zeratikan, Estiloa, o... ez bumpa da dakan bombeua tablak. Zeratikan, hasieran erosten dezunean, ondo dago tabla, gogorra, eta iten diozunean gorputzakin indarra ondo, pump ona daka. Mira. Baina gero, biguntzen junte da tabla eta esatea, ha perdido el pump. O sea, que ya no te empuja tanto. Osa, ezaguna iten zaizu izena. Bai, bueno, entzundanekan, bakarkanenekan, bain zuek, bai, baina lanak iteko garaian, gorputzakin, ez da? Hoi da, muskulaturakin, bai. Muskulaturakin. Bueno, eta, nondik noa ibiltzen zehaz? Lehen esan dezu bai enpresetan ibiltzen zehala, o nola iten dezu lana? Ba, bueno, ibilbide honek prozesu luze badaka. Ibilbideakin hasi nintzen, proiektuakin, oin dela... Betu guain, zuluain, horrela. Osongi. Hasiko nez botatzen, Bai, ezta? eta bota barruan arrautzan. Nazu bi bota, eta Vale. bilak harrapatzitunean hirugarrena botako dugu. Vale, primera. Bai. Eta ingo deuna da, xoxito ez ibiltzeko ere bai, gatza pixka botako izute mendikan. Vale, osongi. Venga, oso ondo. Hori, baina, hartuko izu nik arrautza. Hor behian dakazu bestela sakarrontzia organikoana. Vale. Baina, bueno, botako, bestela ezta? honea jarri eta gero botako ditugu. Vale. Bea, Ba, kontatu. bai, proiektuakin gutxi gora bera, oin dela urte bete hasi nintzen, Bai. baino fitness mundu hontan aspaldi. Aspaldi, ba, bueno, gazte asko bezala, o gehiengo bezala, ba, futbolean ibili nintzen gaztetatikan, Bai. baino ez zitzaidan bat ere gustatzen. Osea, futbolean ibiltzen nintzen, ba, kirolekin bartzelako. Bai, eta launak listo. hortzeu delako, Eta listo, bueno, talde lana ona zelako, eta listo. Kontua da, ba, bueno, 16 urte bete nitunean, herriko kiroldegira apuntatu nintzen, eta hori izan zen ja pasada. Ja, hor goxatzen hasi itzan benetan. Baino guztiz. Hoi ba, la hostia, justo arrautzaren bota ez. Bueno, hau inork ez du ikusi, bale? Aio, venga, jazta, bai. Zarasiko naiz. Bai, guain hori da, zu barrutik hasi, hau nastu aurrena, Vale. eta irin pixkat harrapatzen, Lajun. Hau, volkana iriki gabe, bestela jatarrautza jo ningo zaizu, Vale, bale? hasiko naiz. Kiroldegitikan, ez da? Bai, hori da. Bai, amasi urte bete nitun, eta Bai. herriko kiroldegira apuntatu nintzen, eta hori izan zen ja pasada bat, un antes y un después. Ze, bueno, horra hasi, diskuak ikusi barrak, makinak indarra, eta hori izan zen erezako, ba, pasada bat, etxera jun kristo motibadakin, eta egunero, area jun, eta bueno, eta horrekin. Eta hor txiko zinun, ba, bueno, nerezako kirolak eta indar kirolak zuen garrantzia, eta nola disfrutatzen nuen horrekin. No. Urtiak pasala, crossfita ezagutu nuen, Vale. eta bueno, crossfitan hasita eta muskulaturakin kombinatuz, ba, ikusi nuen, bien arteko kombinazioa, ba, sekulakoa zela. Bai, crossfitak ematen zizula, ba, gimnasioak ematen zizuna, ez, aerobikoa lantzea, erresistentzia eta olakoak, eta bueno, urtea pasazian, entrenadore bezala ere bai urte desenti bilinez crossfitean, eta kasualidadez, oain dela urte bete, fabrikan ginen eta lankide batek esan zian
Zemuz hau entrenamenduekin, eta bueno, pues, gogukin bai nire proiektu pertsonala ateatzeko. Eta baina esan nion, pixka lotxa dakat, ez da, sare sozialetan agertzeko, eta guzti honekin. Eta esaldi bat esan zian, lankide honek, eta esan zan, ez dakazu ezer galtzeko. Lotza lapurtzeko. Ez dago, Bai. Eta esan zian, ez dakazu ezer galtzeko. Eta esaldi hori izan zen. Ze ona. Esaldia esan, etxea jun, eskari esan, oira. Uste eta hasiko nintzela proiektuan martxan, eta hasi nintzen. Ze ona. Eta crossfita, zuk esaten dezun bezala, kirol kompletua da, ez da? Hau dator, ez dakit, estatu batuetetik dator, ez baina ez da? Eta hau iten zuten entrenatzeko, fuerteoteko... Bai, kirola agertu zen gehien bat militarrekin. Estatu batuetako militarrekin. Hoi disiplina bezala hasi zen, eta gutxinaka, kriston indarra hartu du. Bueno, ez du ikusiko dezu, geroz eta... Zarautzen eba daude, leku bat baino gehiago, eta crossfita, eta kalefita, eta bestia. Eta gaina zarautzen kirolari oso ona daude crossfitean, oso onak. Eta kirol honekin, hasi zinean zure enpresa sortzen, zein da zure helburua, zen nahi zenun... Hoi da, nik hasi nintzanetikan crossfitean, nik kombinatzen alde batetikan muskulatura, gimnasioan, eta crossfita aparte. Eta ikusi nun, kriston proiektu izango zala, bi kirolen arteko kombinazio. Bateratu, ez da? Hoi da, hoixe. Eta, bueno, proiektua behin martxan jarrita, abia puntu bezala hartu nun muskulatura eta workout moduko batu sartzea entrenamenduetan. Workout. Zer dugu workout hori? Entrenamendu. Bai, zirkuito moduko bat entrenamendu barruan sartu. Imaginatu, zuk entrenamendu bat ditezu, eta entrenamendua bukatzeko erronka bezala, inbehar dituzu 100 flexio. Ja entrenamendua bukatzeko. Hoi da, bukatzeko. Ez ba eso. Edo 50. Bai, bakoitzak dakan habilidadeakin, ez da? Eta, bueno, entrenamendua bukatzezuz, eta dakazu hor, erronka txiki bat, esan ez hostia. Idazten diate gero, eta, bueno, tardatu ez dakizen bat, 3 minutu erdi hori egiten. Venga, perfecto, pues. Eta 3 hilabete barru, 2 hilabete barru, errepikatzen dugu erronka hori. Eta ikusten da evoluzioa. Azkenean, igual, presbanka bat egiten olakoak, evoluzio ikuste zu, ez? Noski, baino... Kosta itea. Ez kosta, baino igual prozesua, pues, ez duen beste motibatzen, ez guztiei bintzat. Eta olako gauzak sartuz, jendeak ikusten du. Bai, gantxito txiki batzuk hor, merotzeizula eta motibatzeizula, eta ikustezula, bakio eta hobeto zoazela, eta... Hoi da, atzo gainea, justo neska batek esan zian, ez? Eramaten etena, ostia, leheno ez ditun egiten ez da biflexio jarraian. Eta ja ez dago bakarrikan fisiko aldetikan, baizik eta gaitasun aldetikan, ostia, eta atzo initun 10. Eta hoi da, gehien bat, hoi da motibatzen duena. Eta sentitzen zela gaina hobeto zaudela, indartxo zaudela, zure gorputza hobeto dominatzen dezula, ez da? Hoi da. Ez gorputzak zu dominatzen zaitula, ez da? Funtzionalagoa igual, eta bai. Ondo, a ber, nola zaude horrekin? Zeiru eten zaizu hau. Guain jun hauek harrapatzen, itxatxita dakasuna eskutan da... Bueno, nahi kongi ez da? Oso ondo, bai joa. Oso ondo, bai. Esperto bat bezala. Esperto bat bezala, lasai. Gero mango ziogola egurra pixkat, dana irin guzti garrapatzitu zunean. Talo gile bezala jarriko nahi, Santo Tomasen. Oidek. Ondo. Bueno, hemen txe, haure, ni basekat martxan. Olio ikestio botako, zeatik behain nahiko koipe askatzeu, eta koipe hori askatzeunean, gero olio horretan, koipe horretan, ingo deuna da, tipulina goxatu. Baitu, Guain, baitu, bai, harrapatu dana. Dena. Dana, bildurre gabe. Oidek. Osondo. Zaitasuna baditu honek ere, Bai, bere esan mazka, baina goxatu iten dek hemen, polita, historia, polita. Adibes ikrosfititek eta gero hemen kailoak atatzik. Honekin xamurtu iteituk ezua, xamurtu. Inberko guan, flexio batzu eta gero, venga, guain, pasta prestatuko dugu. Pasta prestatuko dugu lagun artian. Bueno, emango izutena da, behitu, guain. Ingozuna da, hori, hor txeutzi. Vale. Eta behitu, irin pixkat hartuta hemendikan, ni lagunduko jatola asia. Bai, igual, hobeto, zabiztela. Lase. Haure, hola eta kio, guain, hartzen dek hemendikan, pixkat irin gehiago, pixkat, gehiagi ezea, bestela errezeta, modifez, hori da zure bilatzetako. Bilatzetan indorrela, honea bota, Hore, hartu, eta bota honea eskutatikan askatzen zeiken guztila. Vale. Zerbaik pixkat irin gehiago botatzen, etzeik askatuko. Eta hori erabili berdek, hola. Eta ja, hau, behituzak, hor ja. Ni emango zehuelta batzuko, nahi, betu, Esperientzia badaka, Claro. Pixuakin bezala, bakoitza berian, Bakoitza berian. Ondo. Betu, lurrien dauna dan askatuko deu. Eta ingo deuna da,
hemen txe, hori hau prestatzen geldituko gea, betu guain ja eskuak libreago dazkakela, Vale. eta hau itezio, betu zake, iteziot, buelta honea eta honekin zanpatu. Vale. Buelta barroa eta honekin zanpatu. Buelta honea eta honekin zanpatu. Eta hola inbiar de, buelta eta buelta eta buelta, hori guztia txukun gelditu arte, bale? Osongi. Ba, maioko nahi egurra, Ruben, horrela xe, buelta eta buelta eta buelta, eta ikusiko Oso gorea ondo. gehatuko bikain. Eta bitartean jungo geana da, ostatu tabernara, eta ikusiko zue, bertan prestatu dugu zerbait, goxua. Oantxe gaude buelta, nik eskua hartuko ditut, eta hemen gelditu bat. Jogurra iriki ez, baina horea prestatuko dugu, earra. Haupa, Joseba, Ander eta Lier gara, eta gaurkoan Galdakaoko ostatu taberna erakutsiko dizuegu. Ongitorri. Oin dela 2 urte zabaldu gendun proiektue, Ander Iriondo dago proiektuaren atzean, lagune, sukaldarie, da beragaz, azkenien 8 urteko relazio egin gendun, nik beste taberna bat eukin hauen bebai, da azkenean beti ostalaritza munduan berbaiten, ligaba mundu izteko asmoagaz, da berak proiektu bat zabaltzeko asmoagaz, berba asko inda, azkenean desididu gendun, taberni zabaltzia da bisokalkarregaz lan egitea. Ostatu taberna, Galdakaoko Gipuzkoa kalean kokotute dau, Bilboko somera kalieri referentzia txikitxo bat egin, azkenien somera ditzotzi herriko jentiek, somera ditzen dutze, poteo kale tipiko bada, bai. Anerrik egiten duen sukaldaritza mota, gehien bat produktua nabarmentzea izaten da. Temporadako produktuak izaten direz, eta gero herriko jenteari hornitzaile moduan produktuak hartu eta produktua izatea protagonista. Gure eskaintza gastronomikoari dagokienez, klase biko menu da ditugu. Bata janari internazionalari lotutako karta bat, janari mexikarra, japonesa, hawaiarra, tailandesa, eta gero beste bat, 7 baseko menu degustazio bat dekogu. Da gero, pintxo konkurso bi egoten direz herrizien, bata pintxo lan perna, Galdakaoko perretxiko tipiko bat dela, eta gero beste bat udaberri pintxoa, hori izaten da pintxo libre bat. Da gero barikuetan pintxo poteagaz eta donbiketan errabakaz ibilten gara. Barrera gizizan oso nahi zen, zabaldu gendunean, proiektu azkenean, janari diferentea, ezakigun zelan fuzien osoko zauen, da posik, da azkenean da jentia probetan hasi da, jente nagusitze goza diferenti probetan, da mentalidad zabaleko jenti dako guerritzen, así que posik egizizan. Badakizue nortzu garen, badakizue non gauden, da orain, goaz ezukaldera eta aber Anderrek zer eskaintzen digun. Beka. Hemen gaude, sukaldean, Anderrekin batera, eta gaurko platerra izango da untxi eskabetzatuzko kaneloia. Hasiko gara errezetarekin. Lehenengo pausua, untxia esatitu eta lapikoan olioporratekin markatuko dugu. Ondoren, barazki guztiak frigituko ditugu. Errezeta hau Anderrena da, berak asmatu zuen, eta gauzabi lortu nahi zituen produktu honekin. Bata, txakin hartu urunaren presentzia balorean ipini, eta bestea eskabetxearen freskotasuna lortu. Olioaren temperatura jaisten denean, ospina eta espeziak gehituko dizkiogu. Gero, untxia gehituko diogu, 40 minutu itxiko dizkiogu gitxo gora bera, da horrela lortuko dugu untxi eskabetxatu bat. Behin egosita, zati txikitxoetan zatituko dugu. Eta orain, kaneloia prestatuko dugu. Gure kasuan, kaneloia txakin hartu urunarekin egiten dugu. Meren irozten diogu bertako ekoizle bati. Eta orain, kaneloia beteko dugu eta platerrok estuko dugu. Joseba, hauxe da gure proposamena eta nahi duzunean badakizun nun gauden. Galdakaoko ostatu tabernan. Agur! Hau Palier eta hau Ander. Ai, ama, prestatu jaueke bai, Kanelo joiek mekatzi lamar untxiekin zei itxura. Bueno. Pentsate jalku hoien ainako egingo jaula, ez da? Seguro bai. Zaiatu bintzatingo gea. Mila esker eta jarraituela goxatzen, da goxatu arazten. Nindetena behitu hemen zua itxaliez, bestela kiskalin gozita izkiten hemen irugi jarrako guantxalia, kasu hontan. Eta behitu nola dauden, Hau gio ja pastan gainetik botatzeko, ezin hobe. Eta ikusi zenbat koipe askatu duten, koipe horretan guain, ingo deuna da, tipulina goxatu, gero txorixua, eta gero ingo jotena da, koipe hoiken du, eta ja tomatea botako jau, eta kentzioten koipe horrekin, gorringoekin eta gaztakin prestatuko deu. Dena aprobetxatuko dugu. Bai, zatik adibidez, koipe gutxiaga, baina koipia berdegin darra eukitzeko, ez da? Baitare. Bana tamainan, ez da? Dana tamainan, pasatu gabe. Eta hemen ingo una da, Rubenek
pasta hemen dakau, ikusi zue orea ze txukun atea dan. Ingo deuna da, bertatik pasa, eta hemen behitu, Ruben? Hau, bata da, hau atea zaitek. Bata da zabalena, bale? Ez bana iznazten. Gio, inberezu, behitu, altza eta biratu. Altza eta biratu. Eta juten dago iztutzen. Demora guztian, kentzen, eta... Aurrena batian pasakoek, iten ditugu irupusketa. Errexago ibiltzeko, bestela luziatako zaigu. Orduan, irupusketa iteitugu, horrela xe, eta batekin asteaiz. Eta intendek, bertatik pasa batian. Hau, hola, goraka dijoaz, gaizki, beste aldea. Beraka pasakoa, hemendik ateatzen dezu, eta hemen jartzen dezu. Gero, pasatzen dugu, bira. Eta berriro pasatzen dugu. Zati berdina berriz. Zati berdina berrira. Irua eta laua. Eta lauan gelditu itegea. Hemen luzatzitugu, eta gero labanakin moztuko ditugu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan dagoan nigin berretena da hau atea bertatikan, etipulina goxatu, eta bertan sartu. Bueno, Ruben, esan dezun bezala guain, lanian buru belarri zabiltza, bai enpresan eta bai PAMP sistemakin, baina zuk crossfitan, lehiaketetan ibilitakua eta danazea eta topera ibilitakua, ez da? Bai, lehiaketetan bai. Nola izan da zure ibilbidea crossfitian? Dena bezala hasi nintzen, probatzeko kirola, eta... Bitxuen, hau ez dateatzen. A ber, noak aiaiz? A ber... Lagundu goia, hemendikan sartu zaigu, erra indio. Lasai, guantxeko diatuko ja, bau. Epa... Ineire lagunduko berkoiak, crossfit aitea juten hau genian, lasai honai. Vale, hemen barrutikan sartu zego. Uste eta arrez eman dio eta hemendikan sartu. Eta areaka eman behar dio, bale? Areaka, lasai. Hau, behitu berriro bolatxo iten deu. Hemen jartzen deu. Usten deu reposo pixka, zeatik anol pixka mareatu indeu. Hau hartzen deu. Irina jartzen dugu moztu deun lekutikan. Eta honekin, a ber, hasia ematen. Honeak, ez da? Hoi de garrazoia. Eta, eman? A ber, sartzen dan. Sartu berkozun, Joder, bai. Eta, gio, laguntze jo konekin, hola eskuakin. Bale. Ja, hoi de garrazoia, Bale. Oain besti ateatzen nahi beste hori aurreatu dana, baina zulase. Kiston goxo ateako zaigo, igual du pixka eta arraru ateatzen badiare bai, osake, zulase. Oain, espeatzeko berriz, Bale. Irin pixka temate zio, alde baten, beste alden, eta oain izan dakua, batetikan, bira pasatzen deu, tak, eta berriro pasatzen. Eta berriz ere. Bale? Oso ongi. Venga, ekan dizu gana. Hasi nintzen probatzeko, eta azkenean bakizu, crossfitian elementu pila bat daude. Eta elementu horietatik nabarmenena niretzako izan da indarra. Indarra, dudari gabe. Eta ikusten nuen, indarra nahiko ongi biltzen nintzela, eta adibide bezala, oin dela urte, eskasi 2 urte, Durangoko txapelketa batia mugitu behar izan genitun hor garagardozko barriak. Bai. Eta, imaginatu, burpilaketan oso txarra naiz, baino olako frogetan, ona. Eta ikusi nuen, niretzako crossfit egiten nula aerobikoa lantzeko, baino bete ere indar frogikin oso gustora ibitz. Ez, oain, beste zenbaki bat. Hau, tak. Oain, ja, laura pasako ja, eta ja ontan bukatu ingo jau. Hostia, honek ere badaka beria, Venga, bion arti ingo jau eta. Oso, no bezat, ja indi jau. Beria basekak, baina indi jau. Eta, txapelketetan ibili naiz, amateur bezala. Egia da, txapelketetan pixua atxadetela, eta hor txibili naizela, froga honditan, baina ez inoiz ezer lortu, ez podiumea igo, ez ezer. Eta, horrekin atope, urteak pasala, eta esan dizu gala, oin dela urte bete ja nire proiektuakin hasi nintzen, bien arteko kombinazioakin. Alde batetikan gimnasioa sartuz proiektu honetan, eta bestalde proiektu barruan ere workout o zirkuito moduko bat. Ez beti workout. Ez beti, azkenian ez astuna ez egiteko, baino askotan sartzen dizkiet olakoak. Eta zu guzti zenun hori bai crossfitai pixkat hoi faltazitzaiola edo? Crossfitak badaka, baino egia da crossfitean ez dela egiten, ez dela asko egiten muskulatura aislatu. Ez da egiten dira entrenamenduak, bai indar atalak ere, baino muskulaturan asko zentratu ez dela egiten. Eta, jende asko hori egiten du baita, ere, gimnasiora jun, eta gero bestaletikan crossfita. Crossfita da aerobiko, baina indarrakin aldi berian, ez da? Eta resistentzia landuz ere, baita ere. Baina geroz eta muskulatura gehiago landu, geroz eta fuerteago ibiltzen za baita ere.
Eta, bueno, eta horri bilita gero, esan nuan, venga, nire enpresa irikoia, BAM System, eta Instagramen, bai horri biltzeiz buru belarri, Bai. jendiak eskatzen dizkik bere aholkuak, eta jendiai coach bidari gitzeiten, ez da? Bai, coaching onlineakin ibiltzen naiz, hau pixkat ataskatu zai, baina, bueno, ateako dut. Ateako jo, eman. Bai, eta Instagrametikan, nahiko atopi biltzen naiz, egia esan bakarrikan ezin izango nun, Lagundu iteizue? Hau ze. Hau edo sistema da. Soinu honekin bintzat. Segi, a ver. Bai, hone grasa pixka bat manduertzio, geho, bai. Abaki zein di jaun, lia da. Zuzenian Laura bota jaula. Ez diau batea jetxi. Baina lasei, askarra ez eta ikusi ez du sukadaritzen ez, zela sutrebia, ez? Bueno, saiatu baino. Zein tako geatuta esan da, baitu baina ja, lusatu jau, ikusi jau, pixkat, nervio gehiokin atea zaigula, baina, bueno, guain honekin nintzak, baina guain Laura pasa, batea pasa, bale? Bale, bat. Venga, oso ondo. Guai, notatzen guain ez itxela berdin, ez da? Indarrazkoa joan eskatzen. Bueno, lasai, ikusi, baina honek emantzio gurpila, Honi ez ikutsi geldikan gurpila, Bai. Bueno, bai egintuan, hor Instagramenetik ganetan, jendiak eskatzen dik, ze bere... Bai, entrenamendua bideratzea. Entrenamendu pertsonalak bideratzeko. Hoi da. Ze eskatzen dik jendiak, zertako deitzei gehiena? Bira, jendiak gehiengoak eskatzen duna da bere fisiko aldatzia. Horrekin hasten dira, ez? Bai, egia esango zu. Fisiko aldatzia eta behintzat, ohitura berri batzuk hartzia. Baino, denbora pasatzen denean, hilabete batzuk, eskertzen dutena da, gehien bat, euki duten progresioa. Lehen aipatu duguna, ez da, kapaz adiela ezak izema flexio egiteko, edo igual mendira jotzen ez diela inbeste nekatzen muskulatura aldetikan, eta hori niretzako da, pues, onena. Hoi entzutia, ez bakarrikan, porque fisiko azkenean, bai, helburu bat izan daiteke, baino bizuala da, azkenian. Bai, eta bueno, eta bizuala, a ber, gaia, bai, osea, danok nahi dugu fisiko kire, bai, indartxo hobeto eta txukunago eta formatu dugu, baina azkenian... Horrekin hasten baldin mazea, eta gainea, reizo berdinagatikan indartxu jartzen zea eta funtzionalagoa eta, bueno, kapazazea o min gutxiagoa dakazu hemen dira jotzeko lokesea, primeran. Dudi gabe. Bai. Bale, bain, irura jetxikoet, ez da? Bai, oide, guain beste bat jetxi, eta txerrek itxarraka jungo ditu. Eta erresa. Bueno, eta hau guztia, bakarrikan kudeatzen dezu edo nola moldatzen zea? Bakarrikan ezin. Esan dezun bezala, bakarrikan gehitxo, ez da? Hoi da. Zenekin zaude hor? Bai, nik, bueno, imprentan, esan dizudan bezala, imprentan egiten deldan. Bai. Baino, etxian azkenian, nik, idei guztia bombardeatze ditut, ez? Eta gero neskak laguntzen ditu. Vale, osea, bilo zaudete honekin buru. Bai, beak egiten du, digital aldetikan, dena kudeatu, eta pixkat, nire kaos guztia txukun. Ez dela erreix, aurkazenean, ideia asko etorren zaizkit, gau ez nago lanien, eta kriston ideia pila paper batian apuntatu, eta gero etxea iritsi, eta, bueno, aztenga pixkanaka, dena txukuntzen, forma ematen, nire enpresan deitzen ziotek Josebadas. Eta irian Rubenadas, deitu Rubenadas, ideia gatikan, ideia geharra, hombre, baina ondo iten negoziatikan apuntatu inberri, askotan bestela ideiak egan juteituk. Igual ideia osonak etortzen zaizki, baina ez baituk apuntatzen juniteituk, ez da? Apuntatu gabe hasi nintzen, eta ikusi nun, ja iritsi zela, geroz eta jende gehiago eramatezu, entrenamendukin, eta bar, eta momentu hortan, ikusi nun ja que se me iba la olla. Osea, uste nun ere buruak ematen zuela, edo zertarako, baino, azkenian gauza asko daude. Azkenian papela eta boligrafoa zergatik inventatu du, gauzak apuntatzen junbilarria, bueno, gaur egune bai telefonua dakau hor apuntatzeko gauzak, eta erabilin berdi, azeatik A ver, lasai, ez teke zer gertatzen. Honek indikena, nola hemen erori daunean irin gutxi zekan pixka pegatu inda, baina, bueno, marcha atrás garrantzitsua izatea bizita honetan, Haitu, marcha atrás egin inbiar da, beti aurrea ez da inbiar, lasai, moztu, honea ekarri, atera, bolatxo ingo deu, eta berrize aurrea, vale? Venga, hartu, irin pixka bota espeatzeko, alde bestetik. Ikusten da gaina ez bada ondo atatzen, aldara berriro sartu eta alda berriro errepikatu. Guain honekin, berriro. Batea, ez da? Batea. Nahi ez da mila aldizkatu, mila aldizkagada. Lasai. Bueno, eta orduan horri biltzezate bilok buru belarria, ez da? Bai. Gio elikadurare bai kudeatzen dezu, ez da? Baita ere. Ikusi nun jende asko eskatzen ziala,
bai entrenamenduen asuntua, eta baita ere, pues, aholku nutrizionalak eskaintzea, ezta? Eta hor ere, kurtso bat atean nun, bai, formakuntza bat egin nun, eta hori ere eskaintzen dut. Ze ona. Baita. Eta ze garrantzitsua den, azkenean bat dijoa, ez da elikadura, ariketa fizikoa, ez da kikio deskantzua, lu honain, ez da parrein, abestu pixkat, ez da azkenean dana bihar degondo doteko, ez da? Dena, ekilibrio bat. Ekilibrio bat, dudi gabe. Eta, hau guztia, leku fiziko bat dakazu hau denak kudeatzeko, edo zuk adibidez, sare sozialetatik handa jendiei gauzak eta bialtzizkizu eta bere kabuz ibiltzen da, edo pertsonalki aurrez aurre iten dituzu historia hauek, edo irin pixka botako zio, esperatzeko? Bale. Bira, aipatu duzun guztia egiten dut. Alde batetik online, ez da? Bai. Jende askok online egiten du, beste askok ere, hasten dienean, eskatzen dute, behaiekin jutia presentziala. Gimnasiora. Bai. Eta, behaiekin ere jute naiz, eta leku fisikoaz aipatu duzu, eta hori etxean egiten dut. Vale. Etxean eta mendian. Vale. Osea, askotan txakurratzen dut, eta portatilakin mendira jute naiz. Hora, herrian dugu mendira, Arramendi mendira, eta txakurratu tarea jute naiz, porque bestela etxean ez kontzentratzen. Diburtegira batzuta, etxean azken dakazu ozkailua hor, ez dakize jateko eta mora lau pantalla, geho bestia, azkenian despistatzen. Mendira jun, txakurrakin, aldetenian, euria iten ez dunean, eta antxe, atxibiltzen ez. Ze ona. Bai. Eta eramaten dituke bai nire ikaslek eta zeak mendira? Ez. Hor nire kabuz putu. Nire kabuz da zai, nita txakurra. Bai. Ondo. Bueno, Ruben, hemen txe, behitu, hau ingoituguna da, gero egosteko, pastatxoak prestatzeko, adibidez hola luzegiak izango zean, luzegia inoiz ez da, eta etorriko zan, baino, ingo deuna da, erditik amostu, errexako ibiltzeko bai. Erditik amosten deu, geho, hau hola jartzitugu, bitu, hau neakarri, haure bai erditikan, horrela xe, eta gero ingoituguna da, bitu, horrela, eta horrela. Horrela, eta horrela. Eta espagetiak ingoitugu, banaka jungo geha mosten, haure bain bihar deuna da ondo prejitu, ingo deuna da hemengo koipia erabili gero gaztei da gorringoi botatzeko, eta hemen tipulina eta txorizontaga tomatia botako dugu. Eta bitarten ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo geha, bale? Osongi. Treki Coffee Roastesea jungo geha, eta lagunak guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, gaurkoan Try Coffee Roastersetik kafe hotzaren teknika ezberdinak ikusiko ditugu. Eguraldi ona datorrenean, askok guzteta jaku kafe pixkaz freskotxua hartzea, eta hemen daukat hainbat metodo kafe hotzak egiteko. Hemen daukagu cold drip metodo bat, hemen cold brew metodo bat, eta gure kafetera filtroko batekin egin aldugu elaborazio oso azkar bat izotzekin. Cold brewa, hau daukagu kafea xetua eta urarekin mesklatzen da, eta honek 24 orduko infusio luzeak egiten ditu. Honekin kafe hotz bat lortzen dugu, kafeina gehiago eukingo du, eta bere jatorria batez ere dator Frantziako militarren eskutik Argelian zeuden, eta bertan kafe bero bat egiteko aukera ez zuten, ur beroa ez zuten, eta beraz urrotzarekin egin behar zuten beraien kafe dosia. Bigarren jatorria cold driparena esaten da alemaniarrek beraien bide luzea egiteko Japoniara kafe kontzentratua eraman zutela, eta harreman oso onak zituzten Japoniako lankideekin, eta bertan Japoniarrek hartu zuten teknika hau, eta innovazio bezala sortu zuten, beraiek kafea beste nivel batera eramaten dute, eta horrelako gailuak oso ikusgarriak eta atraktiboak iruditzen zaizki, eta bertan Kyoton bereziki eman zuten prozesu hau, eta Kyoto estiloa deitzen zaio horrelako kafe hotzeri. 24 orduko infusio luzeak egin alditu, eta zapore bai ezberdinak lortuko ditugu bai bata edo bestearekin.
Cold driparekin lortzen ditugu edari hotzak oso suabeak, azidotasun puntua ere igotzen da, eta nota afrutauak eta floralak ere lortuko ditugu. Konparatzen cold brewarekin, cold brewa gorputz gehiago lortuko du, eta txokolate eta karamelo sapore horrek ere askoz ere nabarmenagoak eukingo ditu. Honez gain, daukagu beste hirugarren metodo bat gure etxeetan kafe hotz bat oso azkar ataratzeko. Hemen daukagu gure etxeko filtro edonork eukin alduena. Urteetan zehar fama gehiago hartu izan du kafe hotzak eta gero eta gehiago ikusten ditugu gure kafetegietan hainbat elaborazio ezberdin egiten. Bueno, bai jazta hemen badaukagu ja gure filtro hotza auro eginda eta honekin egingo dugu bi elaborazio ezberdin. Hau da, kafe hotza esnearekin eta kafe hotza izotzekin. Bueno, gaurkoan erakutsi dutut hainbat teknika ezberdin kafe hotzak egiteko. Baina kontutan hartu, horrelako edariak kafeina gehiago duela. Guk, besterik gabe, Dry Coffee Roastersen jarraituko dugu kafe honak egiten. Hau painoa eta zegozua kafe hotz horiek, egia esan udaberri honetan da udan nire kafea hotza gelakin, baina ze teknika bereziak erakutsi dizkiguzun eta egia esan zuekin beti ikasten gaude. Besarka da handi bat eta egunen baten honea, torri berko gurekin kafetxo batzuk itea, Ja, desiatzen, horietako bat beti ikusi, aberdaztatzen deun. Besarka da handi bat eta gurean jarraitu berdeu. Zaitu, Ruben hemen nahi da gazta oso ondo xietzen, guain ingo zuna da, limoiakin berdina, azala, bai, berdinakin. Eta gero piperra hutsa gotako jo, eta horrekin hemen lapikoan kurruskari egingo dugu. Hemen esan duen bezala, tipulina eta txorixua goxatu deu, eta ingo jotena koipia kendu, bale? Koipia kendu, koipia horrekin ingo deuna da, naztu, bai engaztakin, gorringuekin, eta baitare koipe honekin, eta horrekin ingo dugu kiston karbonara. Eta gero ingo deuna da, goxatu oi guztia, tomatia, eta guantxindeten txoixua eta tipulakin. Oain abonea, tomatia bertara, vale? Zurraiatu hori, Bai, kurruskarik martxan jarri behar ditugu. Eta hor dakau ja, oinarria prestatuta, eta koipe hontan ingotena da, gazta raiatu eta gorringoa bota. Guain epela da hau, horretik gorringoa bota baino lehenuo, garrantzitsua izatea gazta botatzia. Gaztak ingo una da pixka temperatura jetxi, eta hola ez da gorringoa gogortuko. Eta hemen behitu, pasta ja prestatuta dakau, botako dugu horrela pixka solto, Vale? Earra pasta freskoa gauza erraek, Azuk askotan jango zu pasta ez da? Egunero ez, baina albaldi maet, hastian bitan bai, oirutan. Ondo. Bueno, eta itzin dugun danaz aparte, enpresetan itzaldiak ebai emate dituzu, ez da? Baita ere, eta bain gaina geroz eta gehiago. Bai, Bai. Ze itzaldi mota, ze eskatzen dizue enpresariak, oso ze eskaintzen diozu? Gehienetan eskaintzen detena da, muskulaturan onurei buruz hitz egin. Eta nola muskulatura lantzian dakarren, pues, onura, eta gilarra lantziana, eta bai. Indarra landu, eta, bueno, gero egunerakotasunean duen... Oire juntzaitek, lase, segi, bai, pixka getxillo ja temperatura, eta listo. Eta gero, egunerokotasunan duen garrantzia. Baita ere, area juten naiz, eta gehienetan dia enpresa, pues, lanpostu sedentarioa dituzten enpresak, bai, informatikoak eta bar, eta esplikatzen die, nola, pues, ez baldin badakate denbora askorik entrenatzeko, beti 15 minututxotan etxian, o lo que sea, pues... Aldala, inbentzat, Gutxi behintzatez erre baino beto dala, ez da? Hoi da, asko esate dute, pues, lo típico, ez da iguala, semela bat dituztenak, eta ez dituztenak, pues, eta orduan, bueno, ez dakate denbora askorik, eta eskintzen dietola tartetxo bat, pues, entrenatzeko. 15 minututan txikituta bukatzeko. Eta bakoitzak duen ritmoan, eta... Eta 15 minututan zein bihar da, hola, ze eskaintzea jo kutxura. Badibidez, pues, zirkuito moduko bat, hasti beroketa txiki batekin, eta gero, kombinazio bat, aerobikoakin, flexio batzuk, abdominal batzukin, zankada batzukin atzeaka, eta bueno, pixka full body moduko bat, gorputuzua lantzeko. Eta zuk esan dezuna, adibidez esan dezu, sedentarioa dian lanekin, bale? Bai. Hoi bai.
baina gero ere bai gu adibidez okinak dianakin, edo lan fisikoak gana, askotan bai, igual aizea fortzatzen gauza batzuk, gero konpensatu inber dianak eta ariketak inber dianak gorputza ondo doteko, ez da? Bai. Ez da dakit, nik gertatzen zaikugu azkenean hogit jaiten da, gero ez dakit, azkenean jute gara txea eta siestata. Igual estiramentu batzuk, oseo zein edo ariketa batzuk, ez da? Bai, gurasoi pasazitzaien gainea. Ama zitzan oen dela, ama beti da nikan izan da kirolaria, baina utzizun pixkatitai, eta gimnasioan apuntatu, esan izkion ariketa batzuk egiteko eta top, giarretako milak kendu zaizkio, eta gutxinak hasi da, hobetzen. Askotan usten dugu gutxi egiten, da deskantzua bai garrantzitsua da, baina indartxu dotiare oso garrantzitsua da. Baita ere. Bueno, hemen bi gauza egin behar ditugu, Hau, ja egozita dakau. Beitu zein behar deten hemen, Pasta hau egoztea 2 minutuan. Hartzen dut hemendikan, eta hau sartzen dut bertara. Beitu ze gauza eharra indeun. Vale. Eta hau gutxi balitz, honein behar diotena da. Hemen dakaten koipia, gazta eta gorringuak naztu, eta berta sartu. Eharra liatu berdi hau. Eta bestalde, hemen, ingo deuna da, piperra utza bota, vale? Honei, 2 buelta eman, eta baitare jarriko ditut, kurruskariak martxan. Beitu hemen, Baina limoi ikutuakin, eta piperran ikutuakin. Zapore eman emango dio, bai. Kiztun zapore emango dio. Eta hau hartzen dugula, hola, montoitxo batzuk, hemen bat, hemen 2, eta 3. Eta jungo gehiago kurruskari egiten. Eta nola gaur egun bat horren. Eta denbora gutxiak haun, ingo deuna da. Hau kurruskari egiten utzi, nik hemen gorringo botako ditut, eta ingo deuna da. Hau, berta elkartu, baitare hor dakaun guantxalia, eta platera gatu. Guantxe gatoz buelta. Bueno, launak, eharrein dugu guaindana naztu eta goxatzea, ez da? Bueno, Ruben, basekia desafio bat indezula alboko herria ere bai, ez da? Prestatzen nahi geha, bai. Zer deko hori desafioi, kontatu gu pixkat? Bueno, bi herrien arteko indar desafio bat. Oregeta lezon kontra. Maiatzak 10, Oregetan alamedan ingo dugu. Herriko plazan. Ona. Ni irekin nahi diat, bale? Egiforte ikusteaz eta... Nahi badima ez zuberekin, sokatiran sartuko zaitut. Sokatira inbiar ez ze... Bueno, lokotxak, sokatirak, ingudeak, txika, bai. Oia, zirkuito moduko bat, oia, bai. Iarra marmela indi jauna hemen, Oia, ma... Eharra nurrengua. Bueno, eta, Ruben, kontatu hemen jendia, irekin lana nahi baikin, o enpresan batek, edo personalki, edo nundik noa topatuko jau. Esan di jau, baina errepikatu. Nerekin kontaktuan jartzeko, inden Instagramian idatzi, @pam_sistema. Eta hortxe dago informazio guztia. Eta hor irekin galdetu, irekin harremanetan jarri. Harremanetan jarri, kompromezu gabe, eta nik esplikatuko detena. Bai. Eharra indio gorkoa ni. Etxin indako, eundoko pasta. A ver, torre honeago, vale. Eta mendikan haure harrapatuko jo, ez da? Mira, Joseba, zeo zekarri dut. Zer ekarri Oparitxo bat. Epa! Ondo, hola, gustatzen jendia eskutzik ez etortzia. Gio, janda jutia gustatzen bai jendia, Hemen ingotena hau bukatu eta guantxe hartuko jat, Betu, kurruskaria indeuna. Pinta jarra daka horrek, Berde pixkat eskatzen nahi da hori, ez da? Bai, berde pixka garri. Eta gaurko errezeta, indio. A ver, zer dago? Bueno, Joseba, hau, pump sisteman partez, detaile txiki bat. Hemen ekarriko ja, jogurra prestatuta berrengoan. Eta kamisetan ere iguala da. Eta kamiseta berria. Enjoy the process, prozesua disfrutatu, eta ez bakarrikan emaitzetan. Prozesuan. Eskerrik asko zuei horretatik, hiri etortzeatik, eta launak, hemen txegelditze geha, pasta goxo hau jaten, eta gaur egun ikusten. Biarra arte launak. Aio.